Aurreko bideoan kontatu dizuegun bezala, 20. mende hasieran aisialdi parke bat eraiki zen Ulian, igeldokoa baino lehenago. Ikusi ditugu bertan egon ziren tiro zelai, kafetegi eta miradoreen aztarnak. Baina jendea honaino ekarri behar zen, eta horretarako garraio bide bereziak eraiki zituzten. Aterpetxe ingurura etorri gea. Onera iristen badizan lehenengo tranbia elektrikoa. Hasiera batean, ate gorrietan zuen irteera. Bertan eraiki ziren geltokia eta baita behar zuen elektrizitatea sortzeko sorgailuarentzako gela eta kotxelekua ere. Hainbeste arrakasta eukizun, nun bulebarretik luzatu egin zuten. Gaur egun, Donostiatik Uliara oinez edo bizikletaz igotzeko erabiltzen dugun bideak, tranbia elektrikoaren bidea jarraitzen du hain zuzen ere. Tranbiaren ibilbidea bera, bazen garai hartan atrakzio bat. Ategorrietatik 3 kilometroko ibilbidea 20 minututan burutzen zuen, eta altuera hartzen zuen heinean, Donostia osoa goitik ikusteko aukera ematen zuen. Honaino iristen zen tranbia elektrikoa. Ibilbidea bera oso erakargarria zen bertatik ikusten ziren paisaiengatik. Baina bazegon beste erakargarritasun bat hemen ere bai. Eskailera hauek igotzen, Monte Ulia jatetxea zegon. Gaur egun bere aztarnak besterik ez ditugu ikusten, baina bere garaian jatetxe dotore bat zen restaurante Monte Ulia. Monte Ulia jatetxea zegoen gunea eta tiro zelaia dagoen gunea elkartzeko aire transbordadorea eraiki zuten. Hau zen aire transbordadorearen irteera gunea. Leonardo Torres Quevedo ingeniari bilbotarrak diseinaturiko kable sistema berri baten bitartez, Uliako transbordadorea jendea garraiatzeko balio zuen munduko lehena izan zen. 230 metroko distantzia egiten zuen 34 metroko desnibela gaindituz. 18 pertsonarentzako gaitasuna zuen eta bidea egiteko 3 minutu eta erdi ematen zituen. Honeraino iristen zen aire transbordadorea. Gaur egun aztarnak besterik ez ditugu. Baina horren ordez, 1000 bide ditugu Uliatik zehar ibiltzeko. Gomidatzen zaituztegu hurrengo bideoan, mendiko bota jantzi eta gurekin ibilbide horietako bat egitera. Agur!